1975ean Liongo eta Pariseko sexu langileak elizetan giltzapetu ziren poliziaren jazarpena eta lan egiteko etxeen itxieragatik protestatzeko. 26 urte ondoren sexu langileok egoera berdinean ikusten gara. Ez gara langile bezala onartuak, horregatik ez ditugu eskubideak, ezta patroien abusuak gelditzeko legeerik ere. Horrela praktikak bezeroak, ordutegiak eta edozein kondizio inposatu ahal dizkigute. Kaleko lankideek poliziaren tratu txarrak eta mozal legea eta udal ordenantzen multak sufritzen dituzten. Horrek denak leku bakarti eta arriskutsuetan bultzatzen ditu. Abolizionismoak salerosketa biktimak gure borrokaren aurkako arma bezala erabiltzen ditu, baina estatuak ez dauka atzerritarren legea aldatzeko borondate politikorik. Sexu lana utzi nahi duten lankideak erabiltzen dituzte gura aurka, baina ez dituzte proposatzen emakume hauei irtenbide programarik. Gobernu honek babesgabe utzi gaitu. Konfinamendu garaian klubetako lankideek etxegabetu ziren, eta uda garaian Irene Monterok kluben itxiera eskatu zuen. Ingreso minimo vitaletik baztertuak gara. Solik kobra dezakezu IMV-a esplotazio sexualaren biktima izan bazara. Orain sexu askatasunen legearekin, berdintasunaren ministerioak lan egiteko gela bat alokatzen dugun edozein jasarriko du, kartzel zigorrekin. Etxegabetuak eta kriminalizatuak izango gara. Poliziaren presentzia handituko izango da, eta lankidek migratzaileen jazarpenak izango dira. Baina sexu langileok borrokatzen jarraitzen dugu. Eskatzen duguna hau da. Salerosketa biktimentzat babesa eta eskubideak. Sexu lana utzi nahi dutunentzat ekonomikoki alternatiba lan egokiak eta sexu lana nahi dugunentzat eskubideak. Gora sexu langileon borroka.